Ondo? Guen bildurtuta. Ja, intriga. Nire etor sariak banatzea bain. Hauek ere sariak dira. Hoi ba, izango ez dira ba. Sartu mesede sariak. Iepa! Wow. Naik ondo. Hiru sarikin nator, bale? Hiru sari zuebiontzako, banatu inberritugu. Orduan, kolore bakoitzaren, azpean kaja bakoitzaren barruan, oparin bat dao, sarin bat dao. Nondik hasiko ga? Eta zein? Bata pero barru bakoitzak. Zubietako zein hasiko da aukeratzen. Hiruak ikusiko dituzu, Venga, ni horiakin. Jaki horiz datorren pixkat. Vale, poza talaitasuna. Gustatzen zaizu horia? Bai. Bai. Laranja igual gehiago, baina... Vale, gaina oso ondo asmatu duzu gaina, ze kaxa hau bereziki zuretza da. Bereziki ez, zuretza da. Vale. Pista da barron, bale? Aber asmatzen duzun, honek zezan nahi duen. Zerbaiten saria edo. Domina bada. Esan dez, saria banatzea zertan nahi gehan. Zuk domina asko irabazi dituzu edo saria asko irabazi dituzu? Bueno, ez dakit. Baten bat bai? Baten bat bai. Adibidez? Igual matematikakoa. Irabazi zenuen? Zer da hori? Matematikan olimpiaden, bueno, Euskadiko olimpiadetan. Matematikako olimpiadetako txapelduna zea. Ez, txapelduna ez, baina Euskadi mailan klasifikatutako bat. Bueno. Hau izugarria da. Eta hori zehazkei zer da? Hor zeite, olimpiadetan? Eduardo Txillidan matematika olimpiada sariak dira eta proba batzuk ite dituzu, problema batzuk tala eta, bueno, pues hori. Gustatzen zaizkit matematikak. Bueno. Hori noiz izan zamadakizu urtea? Duela asko. 2013 edo horrela. 2014. Gutxu berera ondo. 2014 hori zan asmatzen dut. Ba, hori da. Gaur egunen aterazan albistea, albistegitan 2014 eta zuk orduan zenitun, 13-14 bat urte. Ai ama, albistegia dokatzen. Ez haude, eta gaina itzen nintzen, ez oso ondo, gaina ikusiko dudana. Bai, ikusiko deu. Vale. Bai. Juanpe, sartu. Saiatzen dira irakasleak. Bai, baina ez arrexaz bazaizu gustatzen, pues, jazta. Zientziatikan. Bai. Bueno, ziur ezakit, baina ia, seguro. Oso ondo? Aparatu honek kanta, ez da euskatzen, zero. Aspaldi ikusi gabe zeunden hau, Pues, ordutik. Ez da, ondo ikusi altzea. Aparatuak egin, baina ondo. Bueno. Ez, baina oso ondo hitz egiten, oso ondo, lorea txiki. Vale, venga, jarraituko da, bai, Maria, zuretzako. Urdina edo gorrilla? Gorria. Gorrilla, venga. Hau ere zuretza da. Oso ondo izatea, destino alde dekau. Era, pista hauxe da ba. A ber, txonetxuk unatu berdet. Hori nire da. Zure alda? Ilori bat, ilordekoa peluka bat. Zerbait ez daizu? Ez dakit, ni peluka bagoazeko zean baten izango da. Bagoaz aipatu duzu. Karate. Maialen, ez tetele entzuten bezala inizitzen. Karate. Maialen. Jantzen baduzu, behar bada, inspiratuko da. Jantzen baduzu, inspiratu egingo da. Bideoan ere, a ver, bueno, baina aurrenan jantzen egin berko luke. Jantzen egin berko luke. Gaina duzu laguntzea. Vale, pilako ondingo da. Oso ondo, Albina, lagundu duzu. Horrela, begira, Profesional batek lagunduta. Oso ondo. Horrela. Horia, George. Begiraztea, Orain bai, Maria, orain bai. Oin bai. Ez, ikaina bideoan ez du jantziko ez da izertan egin. Kontua da, nik entzun dut, esan didate, Zer gertatzen da, Jon? gustatuko litzaizukela ilori izatea. Olen behintzat amets hori pazen eukan. Hala da. Bai, egia hori txikian nintzenen, bai. Bai. Zela nire ametsitako Ja, bat. trauma pasa ez. Guaina ez, guain, bueno. Ja, ondo. Guain oso pozina honere jakin. Bueno, bagoaz aipatu duzu, zu goazenen sartu zinen bagoaz irabazi zenulako, eta, hoxe, gai honen inguruan ibili zinen izketan, 2018 urtean, bagoazen. Ikusiko dut, taia pelukak endukat. Bai, Juanfe, sartu mesedez. Zitzako aukeratu duten abesti. Kristona. Eta zerbait txikira nintzenen asko amestu nola, esan joan, rubian ari zan, ama, eta rubian ari zan, peitu ama, oain rubia izan behar naiz. Bea oso espresiba da eskuekin. Orduan, igotzen danean beti olako gauzak edo behatza gora igotzen du ez, como laguntzeko bezala. We might be exactly like we were
before we realize. Maria, bakizu, gure aktuazioa eta behar da, redondo. Ez dio grazik egiten baino. Eski oso txarra da, Maria. Mira ze ametsak, Mira ze ametsak. Hori bete zenuen. Hori da zaldi bat izatea, zaldia izateana, Ja. oraindik ez. Bueno, behar bada, euskalo. Euskalo. Garez gabiltza. Jon, zer sentitzen da minutu batez hile hori izan da? Oso ondo, pixat hola inkomodua eta, baina, bueno, ondo. Bai, bestela oso ondo ikusi naiz. Igual hobeto honen. Bueno, jarraituko dugu, ja bukatzeko, sorpresa kenduko jau. Kaso honetan, bueno ez, ikusingo dugu. Bietako abertzen entzadan bideo hau. Lorea, zu, venga. Aber pista asmatzen duzun, bale? Vale. Ez dut ezatuko, no? Kuadernotxo bada. Baina, zer da hori? Kuaderno oso berezi bat. Bai. Gaina, barruan zer da, beira, autografoak eta. Zuei autografo asko eskatu izkizuete? Batzuk, bai. Hori zein egin du? Ez da izan egin duen, bueno, autografo daude hemen. Argaziak ere, gara? Hori Oso polita, hori hau oso dena. hildarra da. Zuei asko eskatu izkizuete? Goazen ekin da petxetze baiet. Eta zuek eskatu izan dituzue? Honen jarraitu itago, Zenba dago, zein egin du hau? Zuek eskatu dituzue? Nik asko ez Norbaiten egia esan. fan baseate? Ez, bai, bueno, nik uste eskatu autografok beti, ez? Bai, nik ez, eski ni inoiz naiz izan oso fan zerbaitena. Eski, Sabina da. Ez da izan dan, Bueno, nik hemendik botatzet, ni Aitzi Bergarmendian fana naiz. Eski hola txikitxoa da humorea itegu ni Habe bezala. autografoa badakazu? Ez. Bueno, jazta, hemen Aien bukatu. horregongo da, aien horregongo da. Kolekzio ez, hemen bukatu, jazta. Baina bestela eski nik ezagutu gabe pertsonak eta... Osea, nahi iritzi zaitezke ez dakizu pertsona hori tontua dana ez, orduan fan izatea Zergatik da... eskatu. Bueno, realitatean ez, esan dezue, ez dezuela eskatzen behintzat, fikzioan bai. Sketch bat egon da hemen, ikusiko dugu. Bietako nork hartu du parte duela gutxi sketchen batean, hola autografok eta eskatzen, eta... Nik, no? Zure ustez? Naiz gogoratzen, baina esketxak nik inditut, no? Baina autografok eskatzen da, hola, fan bezala hoi ukata etzagoatzen. Ai, ama, bai, buf! Hori bai. Vale, zinemaldiko alfombra hori, berez isamarra izan zen sketcha behira. Ez ditut sinatxe hona etortzea! Sore Santandorea! Zekin farmazeutikako! Nire bideologu favorito zara! Ez dira zu penderri bat! Zena logikoa nahi duzuna! Mesedez, gorde segurtasun distantzia. Pandemian gaudenetik, birologoak dira celebrity berriak. Thank you. See you later. Aizuna erazoa! Zela txoropitoa! Jatorragoak ziren Johnsoneko birologoak. Aizue, badator beste birologo famaturen bat epidemiologia kongresura? Ideiarik ez. Bai, begira, zero pazientea. Egin doministiko! Inbentalo zazu! Enintzak gogoratzen esketxo horretan. Ez zinen gogoratzen? Eta lehen urte izan zen. Ja, baki. Osa, gero, hasi da nien ikusten bai, baina autografona esan dezunen. Ez, pista Dena ematen hor, Pista zaila zan. Hasi ginen grabatzen da zuzendaria. Gehiago, lorea, oio, gehiagotan gehiago. Bai, gehiago. Oso, holaxe, hoxe izan da ba. Zuei ere etortzen zaizkizuete horrela, batzuk? Maria. Hombre, horrela. Horrela Ez, normalen eskatzen dizkigute, ba hori. Ondo. Bai, etortzeie... Pixkat... Ba hori, etortzeie rollo... Lotxatuta. Pixka lotxatuta. Bai, bueno. Eta askotan gainaz ditugu egin. Ja. Fotokoletan eta ez digute uzten. Baina gero kalea irtetzen. Kalean bai. Baina taldean bai astoratzen dira pixkate. Gaur goizen justo egon geakide batzuk ikastola baten lehenengo kapituloa emititzen eta sorpresa ematen etzekiten gu indoazela eta hori. Eta hasi da danak elkarrekin gero gu aberri xildu. Tira, Jon Garate, eskerrik asko, asteburu hona izan.